Bikote, ongi etorri, barruraino, ongi etorri, oso no. Miren aspaldiko. Balak izu miren eta biok sofa batean ezagutu ginen. Bai, benetan, eta hori nire sofa batean gaude. Egunak egin du programan ezagutu ginen, oen dela 3 urte ikusi gabe, eta gaur ikusi eta beti bezala dago. Bai, izu markatu enoren antzarte duan, Lidia Lozano. Ikusi eta Lidia Lozano. Baina gehiago hola, ez, esan diaztu. Bai, horrela asko guapa zaude. Oso guapa dago, benetan. Bueno, bikote, saio berria astelenetik aurrera, hortxe esan diguzu gustora, eta urduri dena nahaztuta hortxe zaudetela. Gu oporretara joango gara laster, eta zuek berriz lanera guri oporrak alaitzera. Ze ondo, jarri dizuete horrela plus bereziren bat, edo besteak alaitu behar izateko. Bi plus berezi jarri. Julen igual bai, nahi ez? Orduan, zure ere niri jarri. Bi, nik zero. Horregatik dago hain pozik, Julen. Nik nahi ikusten nula oso alai. Ze posatzen zaio, borra ikizakata. Da atmosfera, ostirala izan da pozik gaude. Astelenekoa da, horre, erronka da. Horra ziko da kontua. Pozik egote astelenean. Gero itzengo deuzuketena. Eta jendea ere pozik egon araztea baita astelenetan. Astelenetan ere. Badago filina hemen, ikusten da. Ikusten da. Bueno, astelenean hasiko da, miren, gora bihotzak konta iguzu zer ikusiko dugu. Bueno, nik uste izango la pixkat, gamberrismo pixkat bada hola, eta freskotasuna. Freskotasuna, egunerokotasuna, eta, claro, berezitasuna daka, dala, kalian, daon plato bat. Osea, kristalera bada. Eta gu kanpoa, barrura, ebiliko gea. Orduan zer da low cost. Nik bi plus kobratuko ditut, ez hemen dirua badago. Eta jarri diguten platoa ere, ez da Zarauzko edozein denda ere. Laspiur. Laspiur moda de caballero. Hori da. Ezaguna. Orain Laspiurren caballero, senyor, denak abituko gara. Denontzako toki izango da, baina... Bai, nik uste dut, freskotasuna eta alaita. Zuek egongo zarete erakusleio moduko batean sartuta, eta bertatik ikusiko dugu jendea nola pasatzen den atzera eta aurrera. Eske lengoan, ensaioak eta egiten ari ginela. Bai. Eta hori da, dauka gainera Laspiur oso dena handia zen da, eta dauzka 3 eskaparate. Batek ematen du kale ez daien nagusia den, edo behintzat hor Zarauzko udaletxearen eta zinearen artean dago. Gu gauden eskaparateak, gero dago hor beste, bueno, Pasadizo moduko bat. Plaza Pilarrea di Joana. Gero beste eskaparate batek ematen du hor barren plaza hortara. Oteoko plazara. Bai. Tal lenguan ensaioak egiten ari ginela, grabatu genuen ensaio bat osorik, talako batean abisua. Xabier Saldias pasatzen ari da. Miren, hartuta segida. Miren, kanpora ateratzen da. Ahi, egin zion? Ahi, egin zion. Hala! Bueno, beraz, horrek esan nahi du horrelako gauzak gertatuko direla dudan, ez? Gertatuko dira. Horrek esan nahi du kontu zibili beharko dugula, nondik pasatzea. Eta duela 2 aste promorako bideoa grabatzen ari ginela, pasazten Andoni Egaña, eta ja Andoni Egaña uda guztian ez da badez bada kale hortatik pasatu. Bide luzea hor suerte izan duzen Andoni Egaña eta Saldias pasadila, baina tokatu daiteke beste pelmo bat egotea denbora guztian. Baina eske beste gauzat esango dizut, aurrekoan justu grabatzen egin ala baitaren ensaio bat, gizon batek musuak bialdu zizkigun. Hori ere politia da, Jure. Hori ere gauza erra da. Bakoitzak egin dezala eskaparate horretan, kristal horretan nahi duen. Nahi duen. Zer argazki erratera dizkizuen. Hor, zuek bezalako munta hondiko 2 pertsona kalean argazki ateratzen jendea zesate zizuen. Begira, herri txikikoa eta beste hori zein da. Jule! Aur kuadrilla bat arrimatu zen, gerturatu zen, eta aur zehazki aur horiek esan, begira, herri txikikoa eta hori, ez da pagadi, da beste norbait. Baina nik uste, pentsatzen zuela, zuaitz zala. Bai. Herri txikikoa ja ez da, zuaitz ere ez da ja herri txiki, hori, bai. Jendea ikus miran da. Gauza bat, zuen lehenotik anetzineten ezaguten. Eta nola izan duzen, nola izaten da promoia first days, eta zitzagoiek eta nola izan duzen lehenengo hori, zer sentitu zen, Bazkaltzera joan ginen elkarrekin? Zer sentitu zen, Mano. Beran diritxin izan, bai? Mano ez lau ginen Maria Mano. Nola izan duzen lehenengo impresori, miren. Ni kontatuko ez? Zu kontatu. Bueno, ni iritsi nintzen ordurako, Plaza Pilarrea, Poteoko plaza, eta nio nintzen, ordu bete bat dola bakarrik, biterkas bat hartzen, eta gila bat hartzen. Kual senyora, kual Lidia Lozano, Claro. Lidia Lozano bat, imaginatu ni bakarrik, biterkas hartzen, eh? Bai, biterkas agurtzen. Eta ordu bete Juleni esperon. Bai, eta gero arpeio jarri ber. Bai. Garapa, Julen, zen bat. Eta Julen zure lehenengo
Ba, iritsi, hori, berandu. Barkamenak etzen, nire kulpa. Baina, igual jo. Berandu iritsi. Bainengo hori. Eta hori, pareda muixu, bi kontu egin, eta nik uste nahiko azkarre esan nuela barrura, baina toma, bajada. Toma, majada. Bueno, pelota. Udara guzti alkarrekin egotera kondenauta gaude, eta... Niri gustatuko litzaidak mirenek ze pesatuzun ordu bete. Hori izakigu, ez du jakingo ez du esan. Pizkargatzerako dugu, pizkargatzerako. Orain zuen promoa erakutsiko dugu, eta jendeak hori ikusita pentsatzen duen, toma, gustatuko zego, jatorra dira, promoa, gora biotu. Bueno, Julen, hasiera merko jogu, ezta? Bai, hasi beharko dugu, ja? Bueno, bakuleruak 2 euro, gantzontziluak 2 euro terdi, primereko kotoia, baino, hola, suabe fin horietakoa. Zean izara, miren, hasi programarekin. Ez que, papelia sartu naiz, betu jazu. Gora bihotzak! Claro, papelean sartuta. Oso esketina batean gaude. Bai. Bakoitzari hori. Gustatzen zaite, polita da. Erakusle joan. Hor, oraindik ere, bukatu gabe dago tokia. Tokia jarri dute, benetan, oso... Bueno, udakiroko saioa izan da, miren, herriko festetan ibiliko zarete? Hori da. Nondik hasiko zarete? Ba, hasi... Hasieratik. Hasieratik hori da. Astelenan ikusi egin marko da, sorpresa. Ba, egia... Nundiga festa gaztelenan, usur bilenden un... Ba, eskeleko askotan izango ja, baina zenekuak eukiko ditugu. Orduan, Euskal Herriko herri guztietan ibiliko gea, erronka desberdinakin. Ados, erronkak, beraz, eta erronka horiek herri kiroletako formatuarekin izango dira, ezta? Fuerte jarri berdue, ze harri bat jaso berkoa, hori da. eta aparte saku batzukin junetorriak. Izango ditugu bi luxuzko kolaboratzaile, herri kirolariak biak, bata Gisasola, Carmen, eta bestea Harrilla, bosgarrena, Xabier Zelai eta Harrilla. Bai. Eta harriarekin, harria ez baina zakua, eraman beharko da Bizkar gainean horrela plaza batzuk osatu, hori tokatzen den herriko jaietan plazan daudenek egin beharko dute. Eta Carmenerekin aldiz, harria jaso beharko da. Eta harria jasotzeana izango da herri desberdinen arteko lehiaketa bat. Orduan, ze herrietan jasotzeuen gehiago harria. Ja, da min gutxiena zerritan hartzen duten ere bai. Hori ere. Hilako gutxien honen egiten ditugu. Polita, nahi gustatzen zait. Polita. Beraz, herrien arteko lehia bat izan daiteke. Kuadrilen artekoa, ze kuadrila desberdinak izango ja. Beraz, zuen herriko festetan ikusiko bazen dute kamera bat, eta erreportari pare bat, eta... Eta 200 kiloko harri bat jaso. Harri bat, joan da jaso. Gero ikusikoa, baina. Oso ongi. Bueno, beraia bakarrik ez kolaboratzaile gehiago ere izango dituzu, esate baterako Onintzen Beita, Iker Galartza, Iban García, momentuz etxe bakoitzeko onena, esan dugu. Bai, nik Onintza baita ere, Elizegikin batea ezagutu nu, egunak egin duen, sofazitoan, eta kriston ilusio egiten Onintzakin notia, eta beste guztiakin nola ez, baina gehiago ezagutzet Onintza, eta bai, denak ezagutzeko gogoak. Denak onak hartzailuz? Bai. Iban García ere, bai. Iban García ere ezagutzen dugu beste sofa batzuetatik. Ez gara espertuko, ez da, Julen? Ez dakit zehazki zen izango den lortuko dugun efektua, baina aspertzearena seguro ez. Ez. Eta egunero elkarrizketak egingo dizkiozue pertsona ezagunen batei adibidez, Julen, edo... Elkarrizketa bat baino gehiago egingo ditugu egunero, ze egunero ekarriko dugu pertsona ezagun bat, famatu bat, celebrity bat, eta egunero ekarriko dugu persona, esango dugu anonimo bat. Lanbide desberdinakin. Bai, aipagarria bere lanbideagatik. Ogibideak ezagutuko. Ogibideak. Eta hasieran gainera ez dugu jakingo ze ogibide duen persona horrek, joango gara pixka deskurritzen da horrela. Sorpresa. Hori da. Eta izan daiteke, hori, suhiltzailea, edo elektrikaria... Adibidez, profiterolak egiten ditu. Profiterolak betetzen dituen, adibidez. Mikel Leizegik oso elkarrizketa hona dago. Oso, profiterolak Mikel celebritya izango litzateke. Bai. Bueno, Mikelek egin dizake bi elkarrizketak. Profiterolena eta Leizegik. Baina, etortzen animazia favorez kamiseta horrekin etorri. Bai, hau gustatzen dut, The Barris Colin. Bai, The Barris Colin. Zune duzuna, miren. Bai, gaur ostirala izan da gaina. Bai. Polita da. Bai, gustatzen zait. Hala xera ba. Eta ze beste atal izango ditu? Besterik badukazio horrela aurreratu daitekeenik edo zerbait? Bai. Nere amazo ere arituko delako. Ez zehazki igual festetan horren beste, baina bai Euskal Herrian dauden momentuan sortzen diren ekimen berezietan eta alako jaialdietan edo eta... Baita erean kamara hartu, mikrofonoa sartu eta... Hoi da, beste zuzeneko bat. Oso polita da platoa.
Oso benetan. Ikusten ari naiz, eta oso originala eta polita da Platoa ere, bai. Ez du norrela espero. Bai, iruditu zitzaigun guri ikusi genunean pixka dela podcast estiloko. Oso polita da. Bai, podcast edo... Bai, ikusten ari naiz, eta oso ongi. Bai, eta, benetan. bai, aizu, esan diguzu, astelenean zuzenekoak momentuz sorpresa, baina zerbait zer aurreratu daiteke astelenetik, gonbiaturen baten izena... Ez dugu esango. Zerbait izan daiteke? Podcastak aipatu dituzu eta zarramarrakoak izan... Zarramarrakoa, plaxa, Iker Plazaola. Iker Plazaola. Kontuz Iker Plazaolarekin, Ze igual oraindik ere bakar matek ez du Iker Plazaola bizien da, kontuz mutil horrek. Eta beste berezitasun bada, Beste, bai? A ver. Bota miren. Nahi irutu zaitena, baina sofazito bat eukiko deu, oso polita eta interesantia. Bai, sofa bat ere gongo da. baina hor ez duzu ezer esan, zerbait bota miren. Hori bai ez daula esan. Berandutzen denean bertan geratzeko lota. Bai, trago Astelenean etorriko da gonbidatu bat, gutxienez. Bai. Eta da, munduko onena. Baina ez di honik, munduko onena da. Munduko onena da. Zerbaitetan. Izan da, behin baino gehiagotan munduko onena. Munduko, Izan da. Beraz, momentu honetan ez da, Bai, momentu honetan onena. Bai, eta gaina, oantxe bertan, gori jan dago. Bai. Gori. Onena... Pixka bat zuderrikoa. Artzalduz, pixka Artzalduz dago pixka. Nola pixka bat nederrikoa. Badakit. Getagarri asko dituzu. Ez da Baina lehenek badaki. Berartia ikusita badaki. Artano, Suabe. Ba hori etorriko da astelenean. Artano badaki. Hori etorriko. Artano badaki. Eta Artano zudura. Hemen keinuka ikusten. Artano hitz egiten du con el más allá. Honek badaki. Bai, honek badaki. Ai, honek asko daki. Ona.